Europako Batasuneko estatuek ez dute beren hitza bete. 180.000 iheslari hartzeko konpromiso hartu zuten eta kuota hori betetzetik oso urrun geratu dira gehienak. Gaur bete da, beren buruari jarri zioten epea eta beste behin ere lotsaz begiratzen diogu Europari eta gurea ere baden erakundeari. Katalunian berriz, Espainiako estatuaren jazarpenak badirau, jakinarazpenak heltzen hasi zaizkien mailak osatuko dituzten herritarrei eta Guardia Zibilak ANC elkarte subiranistaren webgunea itxi du. Hoiek eta beste zenbait kontu titularretan. Gaur beteko da epea. Europako Batasuneko herrialdeek 180.000 iheslari hartzeko ezarri zutena. Hasieran ezarritako kuotak bete gabe utzi dituzte herrialde gehienek. Arloko gobernuz kanpoko erakundeek argi esan dute. Ez da iheslarien auziari behar bezala erantzuteko borondate politikorik egon. ELA, LAB eta Stella sindikatuek elkarretaratzeak egin dituzte gaur EAEko hiriburuetako hezkuntza saien aurrean, administrazioari hezkuntza sektore guztietako lan baldintzak hobe ditzala exigitzea helburu. Irailetik abendura bitarteko mobilizazioak iragarri dituzte. Katalunian, Espainiako estatuaren jazarpenak badirau. Jakinarazpenak heltzen hasi zaizkien mailak osatuko dituzten herritarrei eta Guardia Zibilak ANC elkarte subiranistaren webgunea itxi du, salatu dutenez, inolako jakinarazpenik bidali gabe. Txalo, bandera eta animoiu artean agurtu dituzte bestalde, Espainiako hainbat herritan Kataluniara bidalitako indar polizialak. Donald Trumpekin bilduko da gaur Mariano Rajoy. Kataluniako erreferendumerako 5 egun baino geratzen ez direla, nazioarteko babes bila dabil Espainiako presidentea. Estatu Batuek har lezaketen posizioari buruz, ezer argirik ez bada ere, aintzat hartzekoa da, erreferendumaren emaitzaren ondorioz legoken erakundearekin lan egingo lukela esan zuela orain aste batzuk estatu idazkari Estatu Batuarrak, eta atzo bertan ideia hori berretsi zuela etxezuriko bozeramaileak. Irakeko Kurdistango eskualde autonomoan independentziari buruzko erreferenduma egin zuten atzo, 178ko parte hartzearekin. Aurreikuspenek diotenez, baiezkoaren aldeko bozka gaienduko da, baina hala ere ez da jakina eskualde autonomoak independentzia zein neurritan gauzatu ahal izango luken. Emaitza ofizialak ostegunetik aurrera emango dituzten arren, Irakeko agintariek dagoeneko mugimendu militarra agindu dute, eta Turkiak ere militarki esku hartzeko aukera iragarri du. Gazteak eta indarkeriaren inguruko ikerlana egiten ari dira Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikertzaileak. Ikerlanaren helburua gazteen eta biolentziaren arteko loturak ezagutzea da. Ondoren, hoiek ekiditeko estrategiak martxan jarri ahal izateko. Ricardo Darín aktore argentinarrak jasoko du gaur zinemaldiko Donostia saria. La Cordillera pelikula aurkeztu du gaur goizean eta bertan Argentinako presidentea gorpuztuko du, thriller politiko batean. Zalore gorriako gerra urrun batetiko zatoz, zuertzetik. Gaur, Europar Batasuneko estatuek birkokatze eta berrezartze programen bidez 180.000 pertsona baino gehiago hartzeko zehaztutako 2 urteko epea amaituko da. Europar Batasunak 4 pertsonatik 1 soilik leku aldatzea lortu du. Estatu espainolak bere aldetik akordioaren 111 gainditzen du. Hartuko zituen 17.337etatik 1.993 pertsona birkokatu dituelarik. Horietatik Euskal Autonomia Erkidegora 134 iritsi dira. Zehar errefuxiatuen alde lan egiten duen gobernuz kanpoko erakundeak adierazi duenez. Estatu frantsesak bere aldetik akordioaren laurdena inguru bete egin du. Europan, Irlanda, Finlandia eta Malta dira hitza bete duten estatu bakarrak. Azken honek kupoaren 100% bete duelarik. Kontrako aldean Hungaria eta Polonia daude, errefuxiatu bat ere hartu ez dutela. Zehar elkarteak zenbait gako zerrendatu zituen akordioaren ez betetzea aztertzeko. Horietako bat nazionalitatearen irizpidea da. Honen arabera,
Estatuek 175%tik gorako nazioarteko babesaren onarpen tasa zuten nazionalitateetako pertsonak soilik birkokatuko zirela erabaki zuten. Erabaki hori diskriminatzailea eta Genebako hitzarmenaren kontrakoa da baztertzailea izateagatik zeharrek salatu duenez. Halaber, besteak beste, Afganistan, Irak, Sudan eta Nigeriatik etorritako errefuxiatuak kupotik kanpo gelditzen dira. Lampedusa loreako Harrerarako baldintzak gogorrak dira gainera, identifikazio prozesuak eta leku aldaketak ausazkoak omen dira sarri eta oztopo burokratikoek egoera areagotzen dute. Herrialde askok oztopoak jarri dituzte gaixotasun larriak edo ezintasunak dituzten pertsonak, indarkeriaren biktimak eta bereziki bakarrik dauden adingabeak hartzeko orduan. Gainera, Europar Batasunaren eta Turkiaren arteko akordioa beste mugarri esanguratsu bat da. Turkiatik zetozen errefuxiatuei itsasbidea ixteko helburua zuen horrek. Eta horrela, Greziatik iritsitako pertsonek ezin dute Europar Batasunean birkokapenik eskatu. Horrela, pertsona horiek bertan geratzea ala euren herrialdetako gatazka egoeretara itzultzea aukeratu behar izanen dute. Zenbait herrialdeetan birkokapena eska dezakete pertsonak identifikatzeko eta erregistratzeko prozesua izugarri motel egin da. Eta koordinazio falta dago tokiko eta Europar erakundeen artean. Gainera, Europar Batasuna malgua izan da euren hitza bete ez duten herrialdeekin. Hau besteak beste, isunak esartzeko orduan islatu egin da. Hor, identifikatzen dute eragile sozialek borondate politikoaren gabezia. Herrialdeek alde batera utzi dute asilo eskubidea, baita gerratik eta jazarpenetik ihesi doazen pertsonekiko erantzukizuna ere. Horrela, 3 milioi errefuxiatu inguruk jarraitzen dute zai Turkiako mugetan. Ieslari bezala sufrimendu asko ikusi dut. Itsasoan heriotza ikusi dut. Haur eta familia ugari egoera larrietan ikusi ditut. Errefuxiatu gisa kolektiboarekiko elkartasuna eskatzen dut. Beraien sorterriatatik bertuta iesean atera dira. Gerrek eta mehatxuek horretara behartu dituzte. Nire mezua hauze da, errefuxiatuak hartu itsazue. Seguru bizitzeko leku bat eta aurrak eta beraien amak babesten dituen babeslekua behar dute eta. وسقف يحمي الأطفال ويحمي الأمهات ويحمي. Ez dut uste akordioak bertan bera geratuko direnik, jendea babesik gabe utziko ote dute? Ez aldute gerraren sufrimentua sentitzen. Bonbardaketak bizi izan dituzten pertsonak dira, Europak hartzeko esperantzarekin bidaia egin dutenak. Eta Greziako mugak itxita daude. Zer nahi ote dute? Jendea Grezian pilatzea gero bertan hiltzeko? Ez dakit, beraien kontzientziarekin lasai sentitzen aldira. Sirian eta itsasoan hiltzen ari dira, zerk eramatetzaitu bizitza itsasoan arriskatzera. Espero dut mezua nazio batuen erakundera eta mundu guztira zabaltzea, Libanora heltzea, Turkiara. Errefuxiatuak lagundu behar dituzte, lagun askok bizitza galtzen dutelako bidean, edo batzuk heriotza ere desiatzen dute. Emakume batek su eman zion bere buruari, gizon batek bere buruaz beste egin zuen, eta beste batek bere seme-alabak itsasora bota zituen. Hau guztia nik neuk ikusi dut. Honengatik guztiagatik Europari errefuxiatuei ateak irekitzeko eskatzen diot. Erreferenduma gerturatzen den enean goraka doa Espainiako gobernuaren erasoak, Kataluniako poliziaren arduradunak gaur bilduko dira berriro ere Guardia Zibila eta Espainiako poliziarekin batera. Bilera honetan aurre ikusita dago, Mossuek aurkeztea erreferendumaren kontrako koordinazioa Espainiako Barne Ministerioaren esku uztearen kontra Generalitateko gizarte zerbitzuek idatzi duten txostena.
Urriaren 1 gerturatzen den heinean, geroz eta zalantza gehiago daude Mossuek erreferendumaren kontrako polizia operazioan jokatuko duten paperaz. Atzo lehen aldiz bildu ziren Mossuak, Guardia Zibila eta Espainiako polizia, Pérez de los Cobos koronelaren agindupean eta Traperok Ferran López bidali zuen bere ordez bilerara. Bitartean, txalo eta animoiu artean agutu dituzte Espainiako hainbat herritan Kataluniaren datozen Guardia Zibila. Eta dagoeneko Bartzelonan da Espainiako poliziak duen istiluen kontrako ur-kamioi bakarra. Espainiako polizia indarren mehatxuak goraka egiten duen bitartean Katalunian geroz eta zabalagoa da eskubide zibilen aldeko mobilizazioa. Erreferendumerako sortu ziren babes batzordeak lanean ari dira orain, igandean polizia operazioak erreferenduma saiestu ez dezan. Donald Trumpekin bilduko da gaur Mariano Rajoy, Kataluniako erreferendumerako 5 egun baino geratzen ez direla, nazioarteko babes bila dabil Espainiako presidentea. Estatu Batuek hartuko duten posizioa ez dago erabat argi, baina oraingoz aintzat hartzekoak dira Heather Nauert estatu idazkariaren hitzak. Urriaren 1 erreferendumaren emaitzaren ondorioz legoken erakundearekin lan egingo luketela esan zuen berak. Eta atzo bertan, etxezuriko bozeramaileak adierazpen horiek berretsi egin zituen prentsaurrean. Kazetari batek baiezkoak irabaztekotan, Katalunia errepublika independente bezala onartuko luken galdetuta. And I quote, "We will work with any government or entity that comes out of it." End of quote. Now, does that mean that if Catalonia votes to secede from Spain, the U.S. is going to recognize it as an independent country? I don't have anything further than what Heather's already said on that issue. If it changes after that takes place, we'll let you know. Antzeko hitzak egin zituen gainera Jean-Claude Junckerrek, Europako Kontseiluko presidenteak esan zuen, erreferendumaren emaitza errespetatu egingo zutela, eta azpimarragarria da nazioarteko komunitatean ere Espainiako estatuaren errepresioaren kontrako adierazpenak gero eta ozenagoak direla. 6 talde parlamentario ezberdinetako 58 eurodiputatuk eskatu diote Rajoyri geldi dezala erreferendumaren eta Kataluniako gobernuaren kontrako jazarpena. Britainia Handiko edo Danimarkako parlamentuetan ere busti egin dira zentzu berean. Honenbestez, garrantzitsua da Espainiarentzat aste honetan babes publikoa jasotzea nazioartean. Esan bezala, gaur Trumpekin bilduko da Rajoy eta ostiralean berriz Europako Batasuneko estatuek goi bilera egingo dute Estonian, eta bertan ere izango du beste aukera bat. Liskarrik gabe igaro zen atzo Irakeko Kurdistango eskualde autonomoko independentziari buruzko erreferenduma. Emaitza ofizialak etziarteko epean jakinaraztekoak dira, baina Masud Barzani presidenteak erreferendumaren sustatzaile nagusiak lehenbiziko helburua bete zuen parte hartze handia izan baitzen. Botorako eskubidea zuten 5,3 milioi herritarretatik 168,7%ak parte hartu zuten erreferenduma antolatu duen batzordearen arabera. Aurrikuspenek diotenez baiezkoaren aldeko bozka gailentuko da, baina balizko kasuan alere ez da jakina eskualde autonomoak independentzia zein neurritan gauzatu ahal izanen duen. Erreferendumaren eguna liskarrik gabe joan bazen ere, dagoeneko Irakeko agintariek erabaki dute erreferendumaren aurka mugimendu militarra agintzea. Erdogan Turkiako presidenteak mehatxu egin du armada bidaltzearekin eta gainera iragarri du eskualde autonomoko petroleoaren mugei bidea itxiko diela. Irango gobernuak ere muga itxi du Irakeko Kurdistanekin eta Siriakoak egin bezala erreferenduma gaitzetsi du. Galdeketaren inguruko emaitza ofizialak hortzegunetik aitzinera argitaratuko dira. ELA, LAB eta Stella sindikatuek elkarretaratzeak egin dituzte gaur EAEko hiriburuetako hezkuntza sailen aurrean. Lan baldintzako betu hezkuntza eraiki lelopean, sektore guztietako lan baldintzako betzea helburu, mobilizazio udazkena aurkeztu dute. Aritz Alboniga LABeko ordezkariak Kristina Uriarte hezkuntza sailburuari eskoletara jaisteko eskaera egin dio. Lan baldintzako betzeko eskaera zehatzekin batera. 2010etik hona hezkuntzan murrizketa ugari jasan ditugu, eta horrek eragin nabarmena izan du langileen lan baldintzetan eta hezkuntza kalitatean. Eskatzen dugu Europar Batasuneko batazbestekora hurbiltzea, 6% hurbiltzea, hezkuntzako inbertsioa. Eskatzen dugu plantillak handitzea.
eskatzen dugu ikasle ratioak murriztea, eroste ahalmena berreskuratzea. Funtsezkoa da ordezkapenak lehenengo egunetik egitea eskoletan. Bajak lehen egunetik bere osotasunean ordaintzea. Erretiroa erraztu eta laguntzeko neurriak berreskuratzea. Aurreko martxoan abiatu zuten administrazioarekiko konfrontazio kanpaina, eta ikasturte berriarekin batera ekin diote mobilizazio udazkena aurkezteari. Sindikatuen esanetan, administrazioak ez baititu beraien eskariak bete. Aurreko martxoan lanbaldintzak hobetu hezkuntza ireki lelopean, administrazioarekiko konfrontazio dinamikan hasi ginen gehiengo sindikala. Ikasturte amaitu zen, ikasturte berria hasi da eta gure aldarrikapenak administrazioak ez ditu aintzat hartu. Hori dela eta iraia abendu bitarteko epe honetan hainbat ekitaldia eta mobilizazioak burutuko ditugu 3 artean. Mobilizazioen datak eta faseak ere aurkeztu dituzte. Sektore bakoitzak bere tartea izango duela definitzeaz gain. Aurreskolak, sukaldaritza eta garbiketako langileak, heziketa bereziko langileak eta irakasleak izango dira sektore horiek, urrenez urren. Gaur egiten ari garen kontzentrazio honez gain, salaketa eguna egingo dugu datorren ostiralean, urrian zehar egingo ditu bitxialdi ezberdinak ikastetxe ezberdinetan Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurraldetan. Urriaren 28an larun batean egingo dugu manifestazio bat 3 lurraldetan. Eta grebak deituko ditugu azaroan zehar aste guztietan sektore bakoitzak beren borroka astea eta greba eguna izango dute. Abenduaren 12an izango litzateke sektore guztien borroka eguna eta greba eguna. Bihar batuko dira berriz administrazioarekin Gasteizen. Hezkuntza sistema eraberritzea helburu izango duen prozesu bat abiatzeko asmoz. Hala ere, sindikatuak ez dira oso baikor agertu biharko. Ez baitute sailaren proposamen zehatzik jaso eztabaida abiatzeko. Funtsezkoa dena haien ustez. Uriarte, entzun, zuzara errudu, gaixotzea, ez da delitua, garbitzarpena, ez gira berezian. Nafarroako gazteria eta biolentziaren arteko lotura lantzen duen ikerketa aurkeztu dute gaur Iruñean. Ikerketa lana Nafarroako gobernua eta unibertsitate publikoko ikertzaileek burutzen ari dira. Azterketa oraindik lehenengo fasean badago ere, gazteriaren artean genero biolentziak daukan presentzia nabarmendu dute. Nafarroako unibertsitate publikoa Nafarroako gobernuak bultzatuta gazteria eta indarkeriaren arteko harremana aztertzen duen lana burutzen hasia da. Ikerlanaren helburua gazteen inguruan gertatzen diren biolentzia motak identifikatzea eta ezagutzea da. Ondoren horiek saihesteko teknikak abian jarri ahal izateko. Azken urteotan biolentziak jasan duen gorakadak gizartean eragik duen kezkari erantzuteko asmotan ari dira lanean. Gazteen artean gertatzen diren indarkeria fenomenoen eragileak ezagutzeko eta horrela gertaera horiek ekiditzeko moduak bideratzeko. Ikerlana bake, elkarbizitza eta giza eskubideen zuzenbide orokorraren bitartez gauzatzen ari da. Nupeko jakintza aloranitzeko ikertzaile talde baten ardurapean garatzen ari da proiektua. Taldeko ikertzaile den Edurne Jabatek azaldu duenez, oso zaila izaten ari da gazteen arteko indarkeria agerpen guztiak identifikatzea, errealitate oso desberdinen parte direlako. Hortaz, landalan sakona egiten ari dira, Jabatek adierazi duenez, indarkeriarekin lotuta dauden egitura sozialak ezagutzeko eta aztertzeko. Estrategia metodologikoari dagokionez, teknika kualitatiboak eta kuantitatiboak erabiltzen ari dira. Horien artean, eztabaida taldeak eta elkarrizketak egin dituzte, gazteengandik zuzeneko esperientzien berri edukitzeko. Ikertzaileak azaldu duenez, lana oraindik ez dute bukatu, eta beraz, ondoriorik aurreratzeko goizegi izan arren, Nafarroako gazteen artean genero biolentziak daukan presentzia nabarmendu du. Unibertsitatean, halako ikasobjektu konplexua aztertzeko talde multidisziplinar bat osatu genuen eta bertan parte hartzen dute hainbat sail adibidez gizarte laneko saila, zuzenbide penaleko saila eta soziologia saila. Gure ikasobjektua esan bezala gazteria eta indarkeriak
hola modu zabal eta konplexu batean bada, eta haien arteko loturak, bai? Nolakoak dira, eta haiek ulertzen hastea. Horretarako, burutzen ari gara ikerketa Nafarroa mailan, eta teknika kualitatiboak, adibidez elkarrizketa sakonak, eztabaida taldeak edo talde fokalak, eta prentsaren analisia burutzen ari gara, eta baita ere ikerketa teknika kuantitatiboak, bigarren mailako informazio iturriak lantzen ari gara, edota esan bezala Nafarroako gobernuko sail desberdinetan existitzen diren erregistroak batzen hasi gara. Momentu honetan bukatzen ari gara lana eta hasten ari gara analisia. Proiektu honen baitan sortu zen aukera jardunaldi bat antolatzeko unibertsitate publikoan, eta beraz Nafarroako gobernuren eskutik eta UNESCO katedraren eskutik antolatu dugu jardunaldi bat aste honetan irailaren 28an, ostegunean. Ikerlanarekin lotuta jardunaldi bat antolatu dute datorren ostegunerako. Hitzaldiak eta eztabaidak izanen dira Nafarroako Unibertsitate Publikoko sario eraikinean goizez eta arratsaldez. Horren guztiaren helburua gazteek pairatzen dituzten indarkeriak aztertzea, bai eta egungo gizarte eta erakunde inguruneko errealitateen diagnostikoa eta gogoeta egitea da. El mundo entero se va a dar cuenta de que la Argentina tiene un presidente invisible. Ricardo Darín aktore argentinarra jasoko du gaur zinemaldiko Donostia saria. La Cordillera pelikula aurkeztu du gaur goizean, eta bertan Argentinako presidentea gorpuztuko du, thriller politiko batean. El mal existe, señorita Klein. Y no se llega al presidente si uno no lo ha visto un par de veces al menos. Sail ofizialean gainera, Konstantin Popescu zuzendari errumaniarraren Pororoka filma ere aurkeztu dute. Familia baten drama kontatzen da bertan, semeetako bat desagertu ostean. Zinemira sailean, Simon Fuchs eta Beñat Castañeten Non film luzea egongo da ikusgai. Lan honekin zinema zuzendaritzan estreinatu dira biak. Frantsesez ekoitzitako filma da, eta langile talde baten sumindura eta kesak dira gai nagusia. Bestalde, Berta Gaztelumendi kazetari eta giza eskubide eta botere publikoetako ikerlariak dokumentala aurkeztuko du gaur iluntzean, Emakundeko Izaskun Landaidarekin batera. Iraganean, genero indarkeria pairatu izan duten 9 emakumeren testigantza jaso ditu. Asteburu bat emango dute batera, landa eremutik kanpo, eguneroko bizitzatik urrun. Rejas. Yo estoy presa sin rejas. Yo creo que consentir esas vejaciones, esas humillaciones y esas agresiones físicas a las que me sometió, pues yo creo que no me quería nada, porque si te quieres realmente no llegas a soportar eso. Horiez guztiez gain, beste hainbat aurkezpen ere egongo dira zinemaldiko 5. egunean, Horizontes Latinos eta TCM zinemaldia topaketak besteak beste. Emakumezkoen eskupilotaren urteko itxordurik handiena aurkeztu da gaur Bilbon, Carlton Hotelean, Laboral Kutxak antolatutako emakumezkoen Master Kapa. Txapelketa honetan edozein emakume pilotarik hartu dezake parte, federatua egon, ala ez, eta nazionalitatea edozein dela ere. Aurkezpenean, antolakuntzako Iker Amarika, Laboral Kutxako arduraduna eta Bizkaiko Foru Aldundiko kirol zuzendaria den Carlos Sergio Atxotegi bildu dira parte hartuko duten pelotariekin batera. Pasaden urteko arrakastaz gero, aurtengoa 2. edizioa izango da. Martxoan, binakako txapelketa egin zen eta urria eta abendua bitartean banakako txapelketari ekingo diote, 4 erdiko formatuan. Sailkapen fasearen formatua ez dago zehaztuta oraindik, pilotari asko badaude eliminazio bidez izango da. Gutxi badira, ligia formatua erabiliko da, pilotariek gutxienez 2 partida jolastu dezaten. Eta goin, urteari amaiera emango diogu, eskuz banakako 4 erdi barruan emakume Master Cup txapelketarekin. Txapelketak aurreko edizioetan bezala 2 maila bereizi ditu. Lehen mailan maila baxuagoa duten pelotariak arituko dira eta elite mailan maila altua duten horiek. Aipatzekoa da Daniela Vargas pilotari mexikarraren kasua, binakako txapelketan egon zena eta jada antolakuntzarekin kontaktuan jarri dena aurtengo banakako txapelketa jolasten etortzeko.
Aurkezpenean emakumezkoen pilotaren inguruko hainbat gai jorratu dira. Tartean, egun berean gizonezkoen eta emakumezkoen txapelketak antolatzea, arrauna kasu, edota emakumeek banaka jolasteko duten lotxa behingoz alboratu behar dela. Gure aldetik oso pozik txapelketa honekin, batez be emakumea da gure erronka. Emakumea emakumeen kirola da gure erronka. Askotan ematen diela lotxa bezala banaka jolastea ez daudela kontuta. Oitzen gara txikitatik binaka jolastera, eta nire ustez hori erragutza bat da, ez hasi beharko ginateke pelotako ikaskuntza prozesuan banaka jolaste. Egutegiari erreparatuz, urriaren 1-tik 15 izena emateko epea zabaltzen da eta sailkapen fasea urritik azarora bitartean luzatuko da. Final aurrekoa azaroak 26an izango da Berrizen eta finala abenduaren 6an Sopelako frontoian.